Nik? Zuei laguntzeko? Eta zuek nire etxe paregabea zuntxitu nahi duzue? Ez da pentsatu ere. Mesedez, Alegra, arroxa da begitxua bilatu behar dugu. Urteak daramatzat bakar bat ikusi gabe, galduak izango dira ziur asko. Gainera, zertarako behar duzue? Alex oso gaixorik dago, salbadezaken sendagaia egiteko behar dugu arroxa hori. Gaixorik, ezkerrak ez nion burua zapaldu, kutsatuko nintzen. Hala ere, ez dizue lagunduko, eta orain ospamendik gozeak pizten ari zait. Alegra, entzun. Arrosari aurkitu eskero, Alex sendatu eta garbi geratuko da zingiraren premia dugula. Eta? Eta ez dute dreinatuko. Eta nire zingira likatxua eta kirazduna salbu izango da? Bai, erabat. Ondo, Zomorro, lagunduko dizuet arroza aurkitzen baldin badago. Egotekotan, hor barruan egongo da, sakonean. Gainditu beharko ditugun arrisku larri eta handi askoren ostean. Beranduegi alda nire iritzi aldatzeko?
Benetan dut atsegin zingira hau, urgeldien magia eta usain gozo hau. Hemen nire ezkata kurruskatxuta bikain daude. Kurruskatxuta bikain! Eguno jaunak. Drainatu zingira, sinatu hemen. Barkatu, presaka nabil. Zer gertatzen zaizu, Erno? Oin usaina baino txarragoa da. Baina, ala ere. Zergatik esan behar dugu zingiraren uste usain hori animalian. Tira, nire ustez. Iriko arrotasunaren erakusgarri sinatu.